45 atxilotu, 9 adin txikikoak dira. Hori da gaur goizean istiluen ondorioa. Eta 40 zauritu arin izan dira bart. Ia 30 herritar eta 12 polizia osasun zerbitzuetan. Herritar batzuk salatu dute atxiloketak egiten aritu direla, identifikatu gabeko kaputxadunak. Eta alde guztietarako poliziak karga izan dela salatu dute berriro, Atotxa geltokian eta Reina Sofiaren plazan. Poliziaren arabera, Gran Bian, motxila batean, 4 koktel molotov aurkitu dituzte. Eta Atotxan 2 gazteik kendu dizkiote, suziriak, bengalak eta makila. Istilu hauen aurretik amaitu zen manifestazioa. Era baketsuan, arratsalde osoan suhiltzaile eta erizainen autokontrol esi bat izan ta gero. 100 milaka herritar mobilizatu ziren eta 125.000 polizia mobilizatu zituen Madrilgo gobernu delegazioa. Manifestazioa amaituta gero hasi zen hau dena. Egun osoan ordea, Salvador Victoria, Madrilgo gobernu bozeramaileak. Posible violencia en su actuación, pues es una manifestación de altísimo riesgo. Kalean zeuden herritar guztiak, 23 Fko kolpisten pare jarri zituen.